Oiana Etxebarrieta Euskal Herria Bilduren hautagaia da Bizkaiko zerrendatetik eta bozera maila baita ere. Egunon? Egunon. Lehenik eta bain eta aktualitateak ehala gara matzalako Ardanza lehendakariari buruz galdetu nahi dizut, ikusi dugu hilkapera ere dagoeneko puntu-puntuan dagoela, askok akordioen lehendakari gisa gogoratu dute. Nola gogoratzen duzuzu? Bueno, egia esan gaztetxo gogoratzen dute atzo Peiok berak ere horrela mai gaineratzen zuela, baina gaurkoa uste dut atzera begiratzen jartzea baino, badela eguna, bere familia politikoa, bere gertuko familia eta lagunen alboan egotekoa, doluminak berriro ere agertzekoa, eta zentzurretan akonpainamendua ere bai egiteko. Bueno, kanpainan buru belarri sartuta dagoeneko, lehen txampa hori gainditzear, nola ikusten dituzu herritarrak, badago mobilizaziorik? Izugarrizkoa. Gu benetan harrituta gaude eta Bizkaian kanpaina egiten ari garenok badugu kezka bat, egun hauetan atletiken garaipenaren ostean edo aurreko momentuetan ere bai, nolakoak izango ziren gure kanpainak, pentsatzen genuen jendea etzela gerturatuko eta ez da horrela izaten ari. Jendea ilusioz beteta dago, partida doblez, Bizkaiarren kasu eta sentitzen da oso giro polita eta gu agian fisikoki nekatuta bagaudere horrelako momentu dira txute izugarria lortzekoak eta bai, oso pozik. Orain arteko inkestek aurre ikusten dute parte hartze ez dela oso altua izango, gutxi gora bera, portzentaje bateratu bat lortze bidera, eguneko 40koa esaten da. Horrek kezkarik sortzen dizu? Bai, izugarria. Eta kezka sortzen dit, uste dudalako hor badugula denok, ez? Ardura bat, ze gertatzen ari den, hainbat eta hainbat herritarrek ez sentitzeko politika instituzionalean ere badagoela egun dituzten arazoei erantzuteko tresna bat. Eta uste dut hor asko dugula egiteko, herritarrengana gerturatzeko, asko dugula egiteko sortu den politika instituzionalarekiko begirune ez hori konpontzeko lanean eta uste dut ekintzez ez hori konponduko dugula eta beraz espero dugu badagola parte bat kanpainan zehar botoa mobilizatu behar dena, baina hau ez dela kanpaina baten egiten bakarrik 4 urteko, 10 urteko, hainbat urteko lana da eta hor gogor egin beharko genuke bai. Gaurko ekitaldiari dagokionez Bizkaian Gernikan izango zarete estatus berriaren inguruko hausnarketan. Ze helburu izango luke estatus berri horrek eta ze behar izango luke modu bateratuan edo batasun zabalez aurrera ateratzeko? Lehenik eta agian zure galderen azken partera helduko nioke dela hain zuzen estatus berriak eskatzen ditu gehiengo berriak eta egun datorren legebiltzarrean ordezkatuta egongo garen alderdien gehiengoak behar dituen, nahi dituen eta bertara eraman nahi dituen sentimendu, emozio eta bereziki proiektu politiko guztiek biltzeko momentua izan beharko luke beraz, gaude beste fase batean, eta hor gehiengo horiek islada izan beharko lukete. Guk uste dugu, datozen 4 urteek, esaten dugun bezala, izango dutela inoizko abertzale gehien biltzen dituen parlamentu baten islada, eta beraz, hor estatus politiko berriaren alde bultza egiteko momentua dela. Otxandienok esaten zunari tiraka, kanpainak ere behar lukela izan, alderdi politiko desberdinek komunian dauzkazuen kezkei heltzeko moduan, partekatzen duzu, beste alderdi batzuek egiten dituzten proposamenik? Bai, zalantzari gabe. Uste dut gainera orain eta gaur ETB baten egongo den debatean ikusiko dela hainbat diagnostikotan bat egiten dugula, horri aurre egiteko proposamenetan bat egiten dugula, argi eta garbi ikusten ari da, Osakidetza badela. Adibidez, alderdi politiko ezberdinok mai gainean kokatu dugun kezka iturri nagusietako bat, eta horri aurre egiteko proposamen ezberdinak mai gaineratzen ari dira. Normalen politika agintza konfrontazioan ikusten da, baina ni adibidez nator, bazken 4 urteetan, nire kasu partikularra da, haurtzaro lege bat, transpolitiken aldeko lege bat, garapenereko lankidetzen aldeko lege baten, edo berdintasun politiken aldeko lege baten alde mugitu garela. Hor topatu ditugu elkarguneak ikusten dugulako gainera, badaudela erronka batzuk, eskatzen digutela hori egitea. Eta uste dut herritarrek eskertzen dutela gainera. Osakidetza aipatu duzu, dagoen arazoetako bat, Euskadik bakarrik ez daukana profesional faltarena da, hainbat mediku hutsune betetzeko. Ze proposamen zehatz egiten duzu hutsune horiek betetze aldera? Alde batetik gestioan
buelta bat eman barzaio, orain arte egindako pertsonal politika horiei buelta bat eman barzai. Eta horrek ere eskatzen du osakidetzaren beraren antolaketa ereduan ere buelta bat emate, baina uste dut lehenengo gaiko nagusia dela hain zuzen pertsonal politikan buelta bat ematea, eta adibidez ez dela normala ope batzuk burutu berri diren honetan, batzuek opetara aurkeztu zirela jakin gabe aurreko opearen emaitzak zeintzuk ziren, ez? Horri buelta bat eman barzaio, gestiori buelta bat eman barzaio. Bizkaitar askorentzat gaur egun garrantzitsua da, ez atletikengatik errenta aitorpenaren inguruko xetasunak ezagutzeko aukera dagoetelako Euskal Herria Bildutik, transformazio potoloa planteatzen duzu erreforma fiskalari dagokionez, Jaurlaritzak pendiente daukana hiru aldenduekin batera. Ze aldaketan nabarituko lituzke erreformari zuen esku balego herritarrak? Progresiboa litzateken errenta aitorpen bat edo zerga erreforma bat izango litzatekela, ez? Ez da bidezkoa gutxien dutenek gehien ordaintzea, proportzionalki horrela gertatzen ari da, eta beraz hor harmonizazio bat eman beharko litzateke ere bai, eta progresibidadearen zentzuan, ez, urratsak ematea, eta uste dut hori litzatekela. Naiz eta behin eta berriro errepikatzen ari gara ere, momentu honetan eztabaida sakon bat eskatzen du fiskalitateak. Adituen eta foru aldundietan lanean daudenen eta gehiengo politikoen aldetik. Etxe bizitzari dagokionez, askok modu horretan aurkituko dutelako errenta aitorpen honetan kenkaria, hor ere birmoldatu beharko lirateke egun indarrean daudenak? Eztabaida bat eman beharko genuke bai horren inguruan, eta apustu egiten ari baldin bagara politika publiko eta etxebizitza publikoen inguruan, horietan zentratu alizateko eta gure aurrekontuen parte handia horretara bideratu behar izateko, bai, aztertu behar dugu zeintzuk diren egun ditugun laguntzak, zeintzuk diren zertara bideratzen ditugun laguntzak, eta guk Euskal Herria Bildutik argi eta garbi esan dugu guretzako alokairu publikoaren inguruan egin behar dela apustua parke publikoa sendotuz. Egun hortaz etxe bizitza bat erosiko lukenak egun dauzkan kenkariak ez lituzke izango? Erreforma fiskal hori zuen esku egon? Ez, zinondik inora, egun kenkari horiek dituen pertsonak, kenkari horiek mantenduko lituzke. Baina reforma egin eta ondoren etxe bizitza erosiko bagenu? Kenkari hori kentzaren aldeko apustu egingo zenukete etxe bizitza erostearen kasuan? Ez, apustua da, eta eztabaida dago, argi eta garbi, eta eztabaida horretan badaude iritzi batzuk, tartean pentsatzen dutenak, baietz kenkari hori kendu beharko litzatekela bagarelako momentu honetan Espainiar Estatuan komunitate bakarra kenkari hori mantentzen duena. Baina argi daukagu gu ez gara etorriko eta hori kenduko. Uste dugu helduko bagara eta helduko gara horren inguruko eztabaida. Baina txarra da, Espainian erkidego bakarra izate Euskal Autonomia erkidegoa lako kenkari badaukana? Txarra izan daiteke edo ona izan daiteke, esan nahi dut, hor gure berezitasun territorialek eskatzen dizkigute ere bai gure politika fiskal propioak egitea. Txarra izan daiteke horiek direnean etxe bizitzaren erosketa edo etxe bizitzaren alokairura bideratzen dituzun politika publiko bakarrak. Eta horiek izan dira orain arte, eta uste dugu, baietz, momentu honetan motz gaudela etxe bizitza politika publikoi dago. Polizia eredu berriari buruz ere, luze hitz egin duzue, kanpaina justu gainera, polizia eredu berri baten aldeko planteamentu eginez abiatzen zenuten, badago hitz konkretu bat, desmilitarizazioa aipatzen duzuena, eta horri jarrituta, zuen programan zehazmeaz jartzen du, suarmen erabilera gutxitzeko programa bat jasoko lukeela. Ze kasutan murriztu behar da egun ertzaintzak esate baterako suzko arma kalean eramatea? Ez da bakarrik ertzantza, hemen sortu berri da ere bai udaltzain guztiek momentu honetan suzko armak erabili behar izatearen dekretu bat, ez? Eta uste dugu gertuko poliziak eta herritarren gandik gertu dagoen polizia batek, kasu udaltzaingoak eta horietako askok ez dute ikusten horretarako beharrik, ez dutela horrelako suzko armen beharra. Baina badakizu badire udalerri batzuk,
Hala eskatu dutela. Salaketaren ondorioz ere, Euskadiko Auzitegi Nagusiak hala behartu ditu. Hori da, bai, horregatik guk bai hor pentsatzen dugu badagoela, lan bat egin beharra, eta hain zuzen, ez, nola derrigortzen zaien ala nahi ez dutenei, hau da, suzko armek beraiek nolako segurtasun edo segurtasun eza sentimendua sortu dezaketen ere bai herritarretan eta beste batzutan udaltzaingoak edo ertzaintzak ere askotan ez duen horrelakoen beharrik kubritu behar dituen esango dugu arazoei aurre egiterako garaian. Eta bai ustut planifikazio batek egon behar duela zentzu horretan, eta planifikazio batek egon behar duela ere bai ertzaintzaren espezializazio ezberdinak aztertzerako garaian, ez? Guk adibidez hitz egiten dugu programan ere bai, aurren kontrako indarkerian espezializatutako unitateak beharko genituzkela, emakumeonganako indarkerian dauden horiek zabaldu beharko liratekela, edo ziberdelinkuentzia eta horrelakoetan, ez? Ertzaintza espezializatu batek ere egungo segurtasun eza eragiten duten bestelako ikuspegi eta bestelako eremu batzuetara zabaldu beharko litzateke. Azpiegiturei buruz ere galdetu nahi dizut, egungo koalizio gobernuak pendiente utzi dituelako hainbat proiektu garrantzitsu, alderdi politiko bakoitza ere bere jarrerak finkatzen ari da, eta zuek programan jasotzen duzue, egun garrantzitsu edo urte luzez martxan dauden eta oraindik eraikitze prozesuan dauden hainbat azpiegitura berrantolatzeko aukera bat ere egon badagoela. Ze gertatuko da egun martxan dagoen abiadura handiko trenaren azpiegiturarekin? Hain zuzen ikusten ari gara, izugarri luzatzen, izugarri garestitzen ari den azpiegitura bat dela, ez dituela herritarrek momentu honetan gertuko mugikortasunerako behar dituen baldintzak betetzen, eta bai uste dugu egon daitekela replanteamendu bat, trenbide sare, gertuko trenbide sare hori indartzeko eta HTA ere bai nolabait urrats horrietara bideratu ahal izateko. Abiadura handiko trenari ez dizkiozue ateak isten hortaz? Inork imaginatzen baldin badu bere burua Abandoko tren geltokian tren hartuta Madrilgo estazioan jaisten, ez dauka hori zertan alboratu. Ez, egun sortuta dago, baina bai uste dugu gertukotasuneko horretan ere bai zentratu behar garela. Eta argi dago garraio publikoaren aldeko apustu bat ere bai egin behar dela, baina apustu bat egin behar dela ere bai gure herritarren gertuko kohesio horretarako, badaude Euskotren Renfe bezalako zerbitzuak oso erabiliak direnak, eta sendotuko bagenu horien aldeko apustua eta bereien sarea ere bai hobetu, izugarrizko mesedea egingo lukela egunerokotasunean. Ia, bizkarrek, kontu gehiago galdetu nahiz gizuelako, eta badakizu hemen denborak markatuta dauzkagula. Euskal Funts Subiranoa. Izen hori alderdi bat baino gehiagoren ahotan entzun dugu. Ze motatako inbertsioak egiteko balioko luke funts berri honek? Funts berri honek alde batetik egin beharko luke gure egungo industria eredua hobetu. Eta hobetu elektrifikaziorako bidean kokatuz. Uste dugu gu potentzia industrial handia izan garela, eta zentzu horretan apustu egin behar dugula gure industria mantendu, eta hori egungo beharretara egokitzeko. Eta nola ez, hemen eta bertatik kudeatuko den industria eredu bat izan dadin, eta ez kanpotik eta gure eskuetatik sortu zen hori kanpotik egun kudeatzera eramango duen. Segitura soziotario korporatibo izango luke, kontuan hartuta, euneko finanziazio publikoa izatea ia ezinezkoa dela? Ezinezkoa da, baina bai uste dugu, alboratu dugun indar eta babes publiko hori berreskuratu behar dugula. Atzera egin dugu asko gobernu bezala egin izan diren apustu ekonomiko horietan, eta bai uste dugu apustu nabarmenago bat egin behar dugula industrian dire. Entitate pribatuek aukera izango lukete sartzeko? Pentsio plan pribatuek esate baterako? Bai, noski, hor, ez da eunez egun publikoa izaten ari den edo norabidetuko luken zerbaitetaz hitz egiten ari, baina bai norabidetze eta kooperazio publiko pribatu baten inguruan hitz egiten ari garago. Minutu pasatxo galdetzen zaigu, mezua gerantzen zaizu oraindik, baina itunei buruz bizkor galdetu nahi dizut, ia alderdi sozialistak azken orduetan esandakotik, ulertzen duzuen Euskal Herria Bildutik, PSek atea itxi diola
guztiz, edo badagoen sorpresarako aukerarik? Sorpresarako aukerak beti daude. Eta abenduaren, apirilaren 22ak, segurazki, sorpresarako ate asko zabalduko dituela ere bai. Azken 45 segundo geratzen zizkigu Etxebarrieta Andrea, kamerara begira, herritarrei mezua zabaltzeko. Bueno, Euskal Herria bildutik uste dugu kooperazioan eta elkarlanean oinarritutako bestelako eredu bateruntz jo dezakegula, bagara herritarren beharrak eta eskakizunak erdigunean kokatu nahi dituen indar bat, indar politiko bat, baina elkarlanean egingo duena. Osakidetza berriro zutik jartzeko, etxe bizitza eskubidea eskuratzeko, lanean aurkituko gaituzue, ilusioz gaude uste dugulako aldaketa garaia etor daitekela eta hemen dagoela. Oiana Etxebarrieta, eskerrik asko, tartetxo bat eginda hauteskunde elkarrezketa honetan egoteatik, eskerrik asko. Mi esker zuei.